batetik aldatu eginda, soziologia aldatu eginda, eta beste alde batetik aldakorragoa ere bada. Lehen iaia zen, hauteskunde errepikatu egiten zen, ez? Eta orain osko aldakorragoa da. Batzarreko bota, erabakigarria izan liteke hauteskunde hauetan, eta errepaso bat egin egin, agian bihar horri buruz hizketan ari gaitezkelako, ez dakiz orduatik aurrera izango den, azkenengo emaitzak noiz emango diren, baina horri buruz hizketan aritu gaitezke, eta ondo azalduta egotea komenigarri dela iritzi diogu. Elkarrizketara goaz, esan bezala, Mertxe Izpurua dago gaur gurekin, bera Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako diputatu hautesia da dagoeneko, aurreko legaldian bezala Izpuru Andrea, egun honeta ongi etorri. Eskerrik asko. Eroriko naiz, hortxe. Emaitzai errebaso txiki bat egiteko eta behiratu dizaigun, ez? 276.500 boto Hego Euskal Herrian, 5 diputatu, dorioz bat gehiago litzateke, Arabako eserlekuari ere eutsi zaio eta horri ere garrantzia eman diozue, Nafarroa Belpozuetaren eskuetan dago eta hori ere zuentzate esanguratsua da azpimarratzekoa izan da. Abstentzio garai batean gora egin duzue, 10.000 boto gehiago Nafarroan, autonomia erkidegoan 7.300 boto gehiago, eta Arnaldo Otegik esan zuen, Euskal Herriko 4 herrialdeetan ordezkaritza duen Alderdi Abertzale bakarra dela Euskal Herria Bildu. Baina ez da asko hitz egin kanpaina garaian mintzat, talde parlamentario izatearen garrantzia horren inguruan, ez zaio horri aparteko aipamenik egin, eta ara non orain gauden, atzerreko botoaren kontaketa egin aurretik, hori gertatzeko, hori gauzatzeko egoera batean. Ze garrantzia du horrek, berez? Ez da asko igual ez den aipatu? Badu garrantzia, baina guretzako aldagai fundamentalenak dira aipatu dituzuenak, ez? Bozkako purutan igotzea, implantazio homogeneo bat izatea Ego Euskal Herri osoan, guretzako erabateko garrantzia duen zerbait da, eta noski guk erronka bezala planteatuta genuena zen Belpozueta ateratzea eta Iñaki Pinedok zeukan eskaino horrei heltzea, ez? Nolabait esateko, zea guztiak erronkak, aurretik genitun erronka guztiak lortu dira, oso pozik gaude emaitzekin, eta egia da, ez dugula aipamen handirik egin talde parlamentarioa eukitzeagatik, eta oraindik ere apenas ez dugula hitz egin, ze, lan tresna bat da, egia da, tresna bat oso garrantzitsua izan daitekena batez ere, erosoago sentitzeko eta horrek aukerak ematen dizkigulako, bai denboretan, bai ekimenetan, eta autonomoago bezala funtzionatzeko, ez talde izateak. Imaginatu zazu 16 alderdirekin talde misto bat, ez? Are txikiago horrendik ere. Baiko komplikatu izango da, egia esan, bai, orain arte hor egon garagu, azken legegintzaldi labur honetan, eta, hor adostu egin behar dira gauzak, eta egia, mutur batetik beste muturreaino dauden alderdiak daude, baina, lortzen dezu eta lortu dugu hainbat ekimen eta hainbat behintzat denborak konpartikin behar dituzu, adostin behar dituzu. Zuen aurreikuspen atzerreko botoaren inguruan da, 15% iritsiko zaretela Bizkaian. Beira, orain animatu egin, entzundakoak entzunda. Egia da, abstentzioak gora eginda ere guk irabazi ditugu bozkak, beraz, hori ematen balin bada ere, notizionalizateke, baina itxarongo dugu, pixka bat. Zuze balorazio egiten duzu orokorren Espainiar estatuan alderdi subiranistek, independentistek izan duten gorakada baino egian emaitza on hauen inguruan, eta nolabait ere erabakigarritasun handiagoa irabaztearen inguruan. Oso baikorra, eta nik uste zer esana eta zeregina handia emango duela, hau da, zabaldu intzaigu eremua, ahalik eta eraginkorragoak izateko, eta gainera nik uste dagoen egoera ezegonkorrau estatuan etorri dela geratzeko, hau, aspalditik datorren zerbait da, 78tik honea bizi izan dugun egoera gaur egun denek aintzat ematen dute, edo gehienek behintzat aintzat ematen dute, aldaketa bat behar dela, transizio garaia, hain eredugarria bezala, saldu dena, urtzen ari dela eta ez duela balio eta arazoari, benetako arazoari, estatuak daukan benetako arazoari, erantzun bat eman behar zaiola. Eta indar subiranistak hor egongo gara, eta hor ere emaitzak oso emankorrak izan dira, oso onak, ze, Katalunian ere errepresentazioa, ordezkaritza gehitu eginda, alderdi gehiago sartu dira, Benega sartu da, KUP sartu da, eta, gehiago izango gara, eta hori evidentzian jartzeko, esan dudan guzti hori evidentzian jartzeko, elkarrekin egingo dugun lan gainera, Lotxa de Marreko akordioaren funtsa eta garrantzia hori da zuzen ere. Horri buruz orain hitz egingo dugu, baina egoera ez egonkorra esan diazu, Euskal Herria Bildu, indar subiranistak, egoera hori
Egonkortzera datoz, Sánchezen ondoan egoteko asmoz zatozte orain? Bueno, egoera, Estatu Espainolean nik ustez egoera ez tala egonkortuko, baldin eta ez bazaio heltzen benetako arazoari, hau da, lurraldetasun arazoari. Ordura arte horrela jarraituko dugu. Eta hau aintzat hartzen ez duten bitartean eta ez ikusiarena egiten duten bitartean orain arte egin den bezala eta Sánchezek egin duen bezala, egoera desegonkor hori egonkortu egingo da. Horrela jarraituko dugu. Eta agian, hemendik urte gutxitara berriro hauteskundetan gaude. Ez bazaio heltzen arazoari hartu behar zaion bezala. Eta ze gertatu da arazori hola lehertzeko? Ez da lehertu. Nik uste hor pixkanaka ikusi dugun zerbait izan dela, guk ikusten genuen, aspalditik, baina ezakit, besteek ez zuten ikusten, baina hemendik aurrea, denbora gutxi honetatik aurrea evidenteago eginda. Denboraren poderioz hainbat maskara erortzen dira eta berzentralizazioaren zantzuak hor daude eta gaur egun ikusten ari gara, daukagun autonomian ere, atzera pausoak sartu nahi dituztela, ez? Hoi kezkagarria da, noski, eta norabidea zein den erakusten digu, ez? Azken finean da menpekotasun egoera hori, estatuarekiko daukagun menpekotasun egoera horretan, horrela biziko garela beti, eta herri honi ez zaiola interesatzen. Ella ez da independentziaren aldarrikapen batengatik, baizik eta hemen gai geralako ondo bizitzeko, hobeto bizitzeko, eta gure herria aurrera eramateko, eta beraz, tresna hori erabili behar dugu, nik uste hori dela, ez? Aipatu didazu, Soberanisten Batasuna eta Llotja de Mar aipatu didazu, hitzarmen hori sinatu zenuten, hauteskundetara joan zarete, bakoitza bere aldetik, 29 diputatu ditu talde horrek esango dugu, eta 2 milioi boto inguru ere bai. Baina gero politika egiteko, Llotja de Marreko adierazpen horrek dakartzan eskarien baita horretan politika egiteko, alderdi sozialistarekin, alderdi populararekin ezingo delako jakin, alderdi sozialistarekin ere, ze tarte gelditzen da, ze malgutasun dago hor jasotzen direnak, gero praktikara eramateko, izan autodeterminazio eskubidea, hitz egiten da persoi buruz ere, hori guztia gauzatzeko, benetan politika egiteko, Llotja de Marrek ze tarteagoak gaur egungo, Estatu Espainolean, eta gaur egungo alderdi sozialistarekin. Bueno, tartea ikusi beharko da zein dagoen, ez? Baina guk aprobetxatuko ditugu, zirrikiturek txikiena ere aprobetxatu egingo dugu. Eta dena den, Llotja de Marreko akordioak aurrera begira daukan rekorridoa handia dela, uste dut, baina bere hortan ere, akordioak bere hortan izugarrizko boterea dauka. Izugarrizko boterea du. Argazki horrek erakusten duelako, eta Madrilen izango garan 29 diputatu horiek erakusten dutelako, hemen Estatu Espainolean dagoen arazoa estrukturala dela eta horrei erantzun behar zaiola. Eta hori erakusten du, bai estatu mailan eta bai nazio artean ere. Beraz, hainbat gauza, esanguratsuak direnak, pixkanaka ere adierazten dira, eta nik uste guztion artean, eta, dago Galizia dago, sartuta, dago Katalunia eta Euskal Herria dago akordio horretan. Horrek zerbait evidentziatzen du. Eta hori azalarazteko, gure ekimena bere biziko garrantzia izango du. Baina autodeterminazioa eskatzen baino da, Llotja de Marreko adierazpen horretan, ondoren Espainian politika egiteko tarterik, ez da gelditzen, hori oso zaila. Nola, ez gu hor izan gara? Gobernagarritasunera begira esan dut alderdi sozialistarekin, paktu eta azari zara. Bai. Politika egiteke jakina, baina gobernu eraketa batean erabakigarri izateko, da soberaniste baukate giltza hori neurri batean, autodeterminazio eskubidea eskatzea Espainiar estatuko edozein alderdiri, gaur egun, edo preso politikoi buruz aritzea, Kataluniako ez, edo ez dakit Euskal Herrikoak nola hartu nahi dituen, edo haiek askatzari buruz hitz egiteaz, horrez etarte uzten du. Kontua ez da gaur egun bihar planteatuko dugula eta nahi dugula bihar bertan egitea gauzak, hau da, bide bat erakutsi behar du, eta PSOEk, Sánchezek kasu honetan, gurekin zerbait, gure babesa, edo behintzate aurrean ez jartzea nahi balin badu, bide horretatik zerbait jorratu beharko du eta argi adierazi beharko du zein den bere norabide, hau da. Edo eskuinakin joaten da, eta eskuineko postuladoak onartzen ditu, edo autodeterminazio eskubideari, edo erabakitzeko eskubideari tarte bat irekitzeko konpromiso hartzen duen. Horren, bere baitan dago, egia da kanpainan, kezka handiz ikusi dugula ze evoluzioa eman duen Sánchezek, ze plurinazionaltasuna hartu zaio,
eta erabat indar espainolek esaten duten eta ematen duten diskursoa erosi du kanpaina honetan, eta hori kezkagarria da. Ikusiko dugu, zer orain aukerak, bi aukera ditu, edo batea dijua edo bestea. Zentsura mozioa babestu zutenen, babes hori gaur egun egingarria leritzen zaizu zuri? Egoera ez da berdina, egia esan ez da berdina. Eta orduan, apirilean, ez dakin zei hilabetetan izan zen, baina apirilaren ondoren investidura saio hartan... Ekainan oso okerrezta. Ekainan, bale, guk esan genien, eta garbi esan genion Sánchezi, aprobetxatzeko aukera, zegoen aukera hura, ze agian azkena izango zela, ez? Eta horrela, hitzoiekin esan genion, ez zuen aprobetxatu, pena, tamalez, ez bereiek, ez Podemosek ere, egoera honetara eraman gaituzte, ze ez dugu astu behar Voxek indar izugarria hartu duela, eta tarte hau, berriro hauteskundeak izatearen tarte hau, aprobetxatu dula, logikoa den bezala, eta iragarri genezaken bezala eskuinak berriro indartzeko, eta hori da gertatu dana, tamalgarria izan da, baina hori da gertatu dana. Zergatik hasi da neurri horretan Vox, zure ustez? Konjuntzio asko dago, ez? Europan mailan ikusten dugu, Polonian, Hungrian, Italian horrelako egoerak bizitzen ari gara, eta ez dakit egoera hor soziologikoki esplikatzen diren hainbat faktore ere badaude, ez? Egoera ez egonkorra, zalantzak, ez da aldarte ona, jendartarantzat, eta aldarte horietan eskuineko indarrek eta eskuin muturreko indarrek aprobetxatzen dute izugarrizko populismoa egiteko, eta nolabait fibra ikuitzeko, ez, jendearengan. Aurre egin beharko zaio. Ciudadanos adidez, beraien definizioz behintzat zentroko alderdia zen, zentro liberala. Esaten zuen Albert Riberak, nora joan dira botore, uste duzu ultraeskuina hor ezkutuan zegoela, Ciudadanosen barruan, eta ze aurpegi karriko dorain Ciudadanosek... Ultraeskuina beti egonda hemen, batzutan pepen sartuta, beste batzutan agian abstentzioan, oso gutxi iruditzen zait abstentzioan egon direnik, nik uste hor egondala, banatuta eta nolabait iskutatuta, edo erdi iskutatuta, baina frankismoa etzan bukatu Frankorekin, hori badakigu eta herri honetan edarki asko dakigu gainera. Orduan, hor egon dira, iskutuan edo ez iskutuan, oain agerian daude, positua izan nahi nuke eta gutxienez hori evidentea denean errexago edo bintzat ageriago geratzen den zerbait da, ez? Alde positibo bat, atera nahian, ez dauka askoik eta. Zu kazetaria zara, eta Voxen inguruan esan da, komunikabideak ospotu dutela Vox ere, ez? Ze jarrera izan behar da alako mugimendu baten, alako alderdi politiko batekin, kazetaria zarenean eta horren berri eman behar denean, horren inguruko hausnarketarik egiterik izan duzu? Nik uste inolako mesederik ez zaiola egin behar, eta bere mezua zabaltzearekin ja hankasartze bat egiten ari garala, eta arduragabekeri badela. Fasismoari, eta Vox fascista da, fasismoari aurre egin behar zaio, eta komunikabidetatik ere aurre egin behar zaio, bere mezua ez zabaltzarekin edo behintzat, bere mezua zabaltzen balin badezu kontra jartzen. Nik uste, ardura demokratikoa dela hori, baita kazetariena ere, eta hori ez da egin tamalez. Gobernarretasuna itzuli nahi nuke, izan ere, Itsasotutxak esan behar du, Bizkaiburu Batzarren presidenteak esan berri du, orain bere ustez, alderdi jeltzalearen bidea dela, hain zuzen ere, zentsura mozioa babestu zuten haien bategite bat, ondoren Sánchez presidente izan da, eta Sánchezek ere bide hori jorratu beharko lukeela. Ados daude Euskal Herria Jeltzalearekin, eta Euskal Herria Bildu batzeko moduan izango litzateke proposamen horretara, zentsura mozioa babestu zutenek, berriz ere bategin eta Sánchez presidente investitu. Aldez aurretik jakin beharko genukei zer eskaintzen duen Sánchezek, ez? Eta, norabide horretan, erabakitze eskubide haren bidean, demokratizatzeko bide horretan, pausoak emango badira, bai, horri izango. Eta nola demokratizatzen da? Zer aldatu behar da? Gauza asko. Adibidez, pentsa ezazu, frankismo garaitik pasaginela magiako truko bat egin izan balute bezala egun batetik bestera. Horrek ez ditu gauzak aldatzen estrukturak, estatuko estruktura berdinak jarraitzen dute, hor dago judikatura, komunikabide asko ere hortik datoz, eta agian esanguratsuena edo garbiena ikus dezakeguna. Tribunal de Orden Publiko, top egun batean, desagertu zen, eta hurrengo egunean, 24 ordu baino lehenago,
audientzia nazionala sortu zen. Eta gaur egun audientzia nazional hori da Euskalduna juzgatzen dituna, Altsasuko gazteak juzgatu dituna, hor dago. Segida hor dago, ez. Gaurtik eta inbestidurara bidean, aldatza oso zaila izango da. Baina, ze keinu eskatuko zenioke zuke Sánchezi, zertan egikaritu liteke babes bat, keinu baten arabera, zer eman beharko luke? Esatea adibidez izan daiteke, esateko modu asko daude, eta konpromiso bat hartzea, estatu honek behar dituen soluzioak emateko daukan arazoari, bide demokratiko hartuko duela. Hortikan, bide, ez du horrela esango, modu asko daude esateko, baina beste bide batzuk hartuko ditula, eta ez dela izango dunda 55, eta ez direlia izango horrelako neurri represiboak herritarren kontra azkenian hori da, orain arte mantendu dena, eta hori da orain arte egin dena. Gure solaskidik ere galdera bana egingo dizute, Eztura Andrea eta Iñaki Galdos hasiko da gaur galdezka. Kaixo egunon. Egunon. Zorionak emaitzen gatik, uste dut, zuk esan zuen bezala, oso emaitza honak izan dituzuela. Baina hauteskunde batzuk amaitu dira, eta beste batzui begira gaude, nahi dute erkidegoko hauteskundeak ez dakigu noiz, baina ez dira urruti izango. Eta jakin nahi nuke, hirugarren geratu zaete erkidegoan, autonomikotan bigarren, baina, badiudi hauteskunde mota ezberdina direla, eta ez dakit, nik esango nuke, bigarren postuari utziko diozuela, ez, nire susmoa da. Jakin nahi nuke, bigarren nahi gutxienez, jakin nahi nuke Euskal Herria Bildu dagoeneko hasia dagoen hauteskunde horiei begira, lehendakari gaiari buruz hitzei nahi, galdetu nahi nizuke, hitzeiten nahi zaten horri buruz, hor dago Arnaldo Otegiren inhabilitazioa, Estrasburgoaren ondoren ez dakigu zertan geratuko den, aldaketaik izango den, eta oroar jakin nahi nuke Euskal Herria Bilduk ze asmo daukan hauteskunde horiei begira, eta zehazki lehendakari gaiaren inguruko gogoetetan hasi zareten, besteik. Oraindik ez, oraindik hauteskunde hauen emaitzak pixka bat, baina egia da, hauteskunde hauek ere klabe horretan irakurtzen dituzula eta norabidea markatzen dutela eta hortikan jakingo, hortikan ere balorazio positiboa egin deula eta pentsatzekoa da azken hauteskundetan izan dugun jarraipena bat izango dugula, ez? Hauteskunde aurreko, estatuko hauteskundeetan, Kongresuko eta Senaturako hauteskundeetan emaitza onak lortu genitun, ondoren etorri ziren hauteskunde foral eta udal hauteskundeak eta Europarretan ere igo egin ginen eta oraingo honetan ere igo egin gara. Beraz, tendentzia hori nik uste mantenduko dela eta gainera erkide autonomikoko hauteskundeak beti mesederako izan ditugu, ez? Madrileko hauteskundetan baino emaitza hobiagoak atera izan ditugu historikoki, orduan, orain hasiko gara dena dela. Suposatzen dut batzuia pentsatzen nahiko diela, baina nik denbora askorik ez dut izan horretaz pentsatzeko. Tasi Orkizia. Bai. Egunon. Egunon. Zorionak. Eskerrik asko. Galdera bat egin nahi nizuke, bi argazkien arteko lotura, tartean 52 urte daude. Duela 52 urte, hortzik, berak bakarrik defendituzun Madrideko Kongresuan, autodeterminazio eskubidea, eta bukatuzun, ukabila altxatuz, gore Euskadi izanaz, eta bera bakarra izan zen parlamentu hartan hori defenditu zuena. Orain, 29 diputatu zaudete, Lotsa de Maren publikoki izan duzuenak, defendituko duzuela, erabakitzeko eskubide hori Madrideko parlamentuan eta behar den tokian. Bi argazkion arteko lotura eri buruzko hausnarketa nahi nuke. Lotura, hortzi berak egin zuen lehengo astean, uste eta hauteskunde kanpainaren bukaeran edo Gasteizen ekitaldi batean, eta han bildu zen familiak ere oso argazki esanguratsua eman zuen, ez? Eta ara joan zen, eta prentsaurreko horretan, hortzi gainera, orain makulu batekin dijoa, baino berriro ere besoa ukabila altxatu zuen, eta esaldi bera errepikatu zuen, ez? Benetan ziraragarria izan zen, ez? Azkenian, denboraren poderioz, gauzak aldatzen doala, ez? Zorionez. Eta indar erakustaldi hori erakusten duena oraingo argazkiak ordukoari ere zortzaiola nolabait esateko, ez? Nik
segida hori egingo nuke bi hoien argazian. Eta orduan aurreko belaunaldiei ere asko zor diogula. Gaur egun gutxienez egoera honetan egon ahal izatea. Eta errematea Ainhoa Fernandez Arroiabek. Kaixo, zorionak, lortutako emaitzak direla eta ez direla. Ni galdetu nahi nizuke, zu kasetaria zaren aldetik, galdetu nahi nizuke zer nolako komunikazio estrategia izango dezuen Madrilen, zeren eta talde parlamentaria, nik espero dute ala izatea ez da, Iñakik esan du nolabait ere aukera daukazuela, horrek ere suposatzen du nolabait ere leku gehiago izatea ez bakarrik Kongresuan, baizik eta batez ere komunikabidetan, eta esan nahi dut igual Espainiako komunikabidetan, elkarrizketak, parte hartzea, ikusi da esateako RC-ren Gabriel Ruzianen hasierako jarrera igual ezakitetzen oso atsegin hainbat komunikabidetarako, baina berak lortu du nolabait ere Espainiako iritzi publikoan, nahiz eta saila izan nolabaiteko bera entzun, bera ulertu, eta nik uste dut pedagogia handia egin behar dela, autodeterminazio eskubidea eta beste hainbat gauza planteatzen direnean, batez ere Espainiari begira, Espainian jende asko dago ikusi dugun bezala Voxen pare kokatzen dena, baina badago baita ere beste jende bat, eta jende horien gana ere iristeko aukera dago, eta nik jakin nahi nuke zu kazetari izan da, zein izango den bidea, zeren eta ekainean esateako Arnaldotegik elkarrizketa bat izan zuen Espainiako telebistan, eta nik uste dut elkarrizketa horrek ez ziola mesederik egin EH Bilduri eta EH Bilduk hartu duen bideari. Orduan, ni oso interes handia daukat jakiteko zein den komunikazio estrategia, nola landuko duzuen, bozeramaileak izango zarete guztiak nola egingo duzue. Espainiako jendea nolabait ere erakartzeko, ez? Eta esplikatzeko zein den gure egoera, gure eskariak eta iritzi publikoari begira. Bai, aipatu dezun elkarrizketa hortan Arnaldotegik EH Bilduri ez ziola mesederik egin, ni ez nago ados. Gauza bada, Madrilen dauden batzuk inoiz ez ditugu konbentzituko. Hori aintzat hartu behar dugun gauza bada. Baina guk gardenak izan behar gara, eta orduan Arnaldotegik esan zuena, elkarrizketa horretan, da herritar askok eta EH Bilduri bozkatzen diotenak, eta EH Bilduri bozkatzen ez dioten askok eta askok pentsatzen dutena. Orduan, nik uste gure balorerik handiena dela, zintzoak izatea, nola egite esateko, ez gardenak izatea, eta horrekin konbentzitu egin behar dugu, ze modulatzen hasten blin bagera, esan behar duguna besteak entzun nahi duenari, nik uste mesede gutxi egiten diogula gure herriari ez. Beste gauza bada, nola esaten diran gauza horiek, eta guk, komunikabidekin Madrilen harreman ona dugu guztiekin, eta egia da, talde bagara, denbora gehiago izango dugu adibidez interbentziotan, orain mugatuta geunden 2 minututako interbentzioak eduki izan ditugu. Beraz hor esan behar duzu dana eta sartu behar dezu eta floritura gutxiekin gainera, ez? Mezua oso zuzena sartu behar dezulako. Baina nik uste bien konpaginazio hori behar dugula, ez? Komunikabideen harreman onak ditugu eta gero, sartzeko sarrera beste komunikabideetan ikusiko dugu, ez? Beraien arabera ere geratzen da askotan, ez? Nik genuke balioko esan 2 minutuan mezu sartzeko hori. Biztakoa da, hemen egunero ikusten da. Bihar Azpiazu sailburua etorko da gurera, esan beharrik ez dago, autonomia erkidegoan eta Gasteizko Legebiltzarrean aurki hasiko direla aurrekontuak eztabaidatzen, dagoeneko sailburuak ari dira sailka beraien diru kontuak eta aurkezten 2020ra begira, gaur biharretan bukatuko dira agerraldi horiek eta Azpiazu sailburuari galdera bat uzten nahi genuke, zuk Aizpuru Andrea. Nik berari galdera. Azpiazu jaunari galdetuko nioke, datorren krisialdia kontutan hartuta, eta badirudi badatorrela, eta inork ez duela jadaukatzen, ze neurriak hartu beharko lukeen, bere ustez, ze neurriak hartu beharko lituzketen euskal erakundeak, babesteko, batez ere behar handienak dituzten herritar hoiek babesteko datorren krisi horren aurrean, ia zein dian neurriek. Balaxe galdetuko diogu Azpiazu sailburuari, bihar izango da 10:00 aurrera hemen, aulki honetan bertan etorriko eta jarriko delako Azpiazu jauna. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Gipuzkoako diputatu hautessia dagoeneko. Eskerrik asko Euskal Telebistara etortzagatik eta nahi duzun arte. Zuei beti bezala. 10:02 minutu Jaun Andreak, orain albisteak hemen Euskal Telebistan egunon Euskadin, Amanei Ibainezekin.
Titularrak dituzue hauek, Laionkerako mugan dauden manifestariak handik ateratzen hasi da Frantziako polizia. Goizean goiz hasi dira ingurua uzten eta gas negarrera jaurti dute manifestariak sakabanatzeko. Katalunia eta Frantzia arteko muga batzen dituen AP7 errepidea atzodanik blokeatuta dute ehunka lagunek tsunami demokratiken deiari erantzunez. Errepidea 3 egunez blokeatzeko asmoa zuten, baina esan bezala, jendarmeak manifestariak errepidetik kanporatzen hasi dira eta tentsioa da nagusi une honetan.